Aupa Andoni, aupa Lutxi, aupa familia. Eskerrik asko denagatik. Indautxutiko na, Santutxura etorri zarete, hau da lekuriko berena korrika egiteko. Santutxu, indautxutarrak izan arren, hemen da berena. Mesedez, pankarta atzeti. Lekukoa aurrean, eta beste guztiok pankarta atzera. Bigarren eskutxako, zera institutua zarete, eta euskara behar zaituzte gulako. Euskara, zuek ere euskara zarete, San Luis, mila esker. Bide lagun izateagatik.